Turismoa desazkunderako bidaia liburu idatzi berri du Asier Basurto Donostiako bizilagunekin plataformako kideak. Argiak argitaraturiko lan honek ere, turismoaren mugen bueltan gogoetatzen du, eta honetaz zein berriki, turismoaren inguruan izan diren albiste ezberdinetaz hitz egingo dugu ondorengo minutuetan. Asier Basurto, egunon? Kaixo, egunon. Lanak turismoaren mugetaz gogoetatzen du, nola neurtzen dau eta Donostiarra zarelarik eta bizilagunekin plataformako kide gisa, egoera egun Donostia nolakoa da? Bai, argi dago, azken hamarkadan edo pixkat gehiago ere, munduko hainbat lekutan lertu den eztabaida dela, eta adierazi den ezinegona, herritarrona, nolabait bultzatzen ari da gai honetaz gero eta gehiago hitz egitea. Eta liburuak horregin nahi du ekarpena, eta, zehazki Donostiako kasuaz galdetzen badidazu, nik uste dut Euskal Herrian neurri batean azken urtetako eztabaida horren epizentroa izan dela, ez? Zabaltzen doa, baina Donostiako egoera larria da, gero eta agerikoagoa, eta uste dut konponbide bat nahi badegu behintzat honetaz garbi hitz egin beharko degula, eta argi eta garbi eztabaidatu beharko degula. Horre, zerk eragin du mugaraino heltzeak eta akaso ere hau gainditzeak, nork eman dio horri balekoa? Badu turismo industriak etengabe hazteko eta dena jateko eta dena salgai bihurtzeko joera bat, eta Donostian argi eta garbi botere handia duen industria da, turismo industria, orduan indarra handia bilduta dauka bai arlo ekonomikoan, baina baita ere arlo mediatikoan eta zer esanik ez instituzionalean. Orduan hor dago aliantza handi bat, turistifikazioaren aldekoa, nahi bezala ibili dena azken urtetan, eta herritarren ezinegonak eta herritarren hitzak bakarrik lortu duena, lortzen ari dena pixka bat geldiaraztea edo mugitzea bere posizioetatik. Liburuak 3 atal dauzka, turistifikazio prozesua, egungo turismo eredu eta ingurumena, hauek aintzat hartuta, zer esango zenuke gaur egun turismoa bada ere, akaso estatusa erakusteko zerbait, garaian etxe bizitza bat izateare bazena? Bai, bere sorreratik turismoa estatus sozialaren erakustaldiarekin lotuta dago. Eliteen praktika bat bezala abiatu zelako. Gaur egun aldatu eginda horren izaera, gaur egun zerbait nabarmentzekotan azpimarratuko nuke sare sozialek jokatzen duten papera, ez? Etengabe elkar ikusten dugu sare sozialetan, eta hor elikatzen da, inbidiaz hornitzen den dinamika bat, etengabe jendea oporretan dagoela eta bestea zenbat lekutan eta zertan egon den ikuste horrek, bidaiatzeko gogoa, grina edo behar sozial hori sortu egiten du, ez? Horre esan behar dizut ere, ideia bat badena eta ea zer diozun honi buruz, argazkiaz badago, ez dago bidaiarik. Hori dirudi batzuetan, eta batzuetan harrigarria egiten da, hain masifikatuta dauden lekuetara joan da ere, argazkian ez da ikusten masifikaziorik. Eta pertsonekin hitz egin da, eta esperientzia hain egokia edo hain ona izan ez denean ere, argazkia guztiz irribarretsua da. Orduan, pixkat, argazkietan ikusten dena ez dela realitatea ere pentsatzen hasi beharko gera, eta, zer nolako realitatea nahi degun denon artean erabaki. Horre, ez dakit ere, Euskal Herriari dagokionez ere propioki esan daiteken ea turismoa kontraesankortasun batera eraman dela. Hau da, turista kanpotik datorrena, Euskal Herrira dator, bertako esentziaren bila, baina azkenean turistarentzat egiten diren egokitzapen horiekin ez da esentzia hori galtzen? Bai, alaxe da. Euskal Herrian gertatzen ari da eta beste leku askotan gertatu da. Turismoak du joera edozein gauza salgai bihurtzeko, eta bereziki baloratzen dena da autentikotasuna, benetakotasuna. Orduan, gertatzen dena da benetakotasun hori edo autentikoa den elementu hori salgai bihurtze horretan homologazio prozesu bat egiten du, munduko edozeinek ulertu eta azkar kontsumitzeko moduan moldatzen du, eta beraz, ondatu egiten du salgai bihurtzen duen hori bera, ez? Saldu nahi dituen paisaiak ondatu egiten ditu, saldu nahi dituen produktuak aldatu eta bere esentzia edo izaera horretan eragin egiten du, ez? Orduan,
guztiz Euskal Herrian gertatzen ari da, eta beste hainbat gauzakin munduan gertatu da. Liburuak desazkunderako bidaia ere nabarmentzen du, baina ematen du gaur egungo irizpide ere badela turismoa lurraldean zehar banakatzea, eta banaketa horren bitartez oreka bat egotea, izan daiteke baliagarri hau? Hori trampa handi bat da. Saturatutako zonaldeetaz hitz egiten dugunean, proposatzen dute, turismoaren kudeatzaileek proposatzen dute desterritorializazioa deitutako hori, baina inoiz ez du ekartzen saturatutako gunea lasaitzea. Azkenean, mozorrotzen ari dira hazkundea lasaitze batekin, ez? Leku guztietara zabaltze hori azteko modu bat besterik ez da askotan, eta ez du ekartzen gainezka dauden gune horiek lasaitzea. Beraz, desazkundea sustatzeko nolako neurriak hartu beharko lirateke? Bueno, desazkundea sustatzeko lehenengo egin behar da gai honetaz hitz egin eta saiatu gizarte mailan iritziaren gehiengo bat posizio hauetan kokatzea, ez? Lehentasunez eta larritasunez egin behar dena da geldiarazi turistifikazioa. Eta hortarako behar dira legeak eta politikak mugak jartzen dituztenak, gehiago ez azteko. Bai, hegaldi kopuruari, bisitari kopuruari, hotel kopuruari eta abar, ez? Bigarrenik, egin behar dena da sektorea bera, turismoaren sektorea berrantolatu. Hor, lan baldintza duinak bermatu eta gero baita ere, eredu ekonomikoa beste sektore batzuetarantz orekatzeko neurriak hartu behar dira. Langileak formatuz, beste sektore batzuetan lan egiteko, eta enpresei ere pizgarriak emanez beste sektore batzuetara juteko. Eta azkenik, asmatu behar dugu beste opor eredu bat. Eta hori ez da zerbait guk bakoitzak banaka egin behar deguna. Baizik, gizarte bezala asmatu behar dugu modu bat, bidaiatzeak dituen onurak mundu guztiak osatu alizateko, baino neurrian, eta gaur egun baino askoz neurri txikiagoan noski. Eta inork ez abusatu alizateko opor horietaz, ez? Orduan, hor badaude neurri batzuk politikoak direnak, baino beste batzuk kulturalak dira. Eta denon artean egin behar dugu alegina, zubi bat dagoen bakoitzean, ondokoari ez galdetzeko nora zoaz, edo ez emateko egin beharrekotzat beti bidaiatzea eta asko bidaiatzea. Nolako neurriak egon daitezke arlo horretan? Bueno, alde hortatikan, ez dakit, oporgune, jasangarri, kolektiboak eta olakoak berpentsatu egin beharko ditugu, historian garai batean egon izan zirenak. Orokorrean gutako bakoitzak gutxiago eta hobeto bidaiatu behar du, orduan, marragorri batzuk badaude, hegazkina alik eta gutxien hartu behar da, Airbnb-ak nire ustez guztiz zilegi ez diren praktika bat dira, orduan gure bizitzatik kendu behar ditugu, eta nik uste esan naiz betetako bidaiak egin behar ditugula, orduan gutxiago, baina gehiago geratuko zaizkizunak, ez? Ezagutzen duzun jendea bisitatu, zure bizitzan zerbait esan nahi duten lekuak edo gaiak landu bidaien bidez, baina ez etengabe eta urtean hainbat aldiz txek egiteko eta Instagrameko argazki bat ateratzeko bidaia hutsalak, ez? Hor, turismoari lotuta ere bada, orain zalantzan dagoela, 2030 urteko mundialerako, ea Donostia eta Bilbo izan behar ote diren egoitza, FIFako egoitza, ez dakit, beldurrak ikusi dira, edo honetan ere turismoaren egoerak eta eraginak ere zer esan izan dute? Ez dakit, zehazki zeia egiten zait kudeatzaile publikoen tokian jartzea, guk bizilagunekin plataformatik eta beste Donostiako 6 auzo elkarterekin batera duela urtebete eskatu genion FIFari bertan bera uzteko Donostia egoitza bezala. Nik uste dut bai Bilbo eta bai Donostian bizitzen ari diren egoerekin astakeri handi bat dela orain munduko bigarren kirol ekitaldia handiena ekartzea. Batetik da, egun hortan egun horietan sortuko dituen kalteak, bizitza geldiarazi egingo du, bizimodu arrunta geldiarazi egingo du, trafikoa, jende pilaketak, neuri sekurokrata guztiak, hori da bat, baina bestetik da, epe ertain eta luzera turismoari dagokionez eta munduan ezaguna eta erakargarria izateari dagokionez, arazo handiak ekarriko dizkigu. Turistifikazioa azeleratzeko bektore bat gehiago izango da.
Hor ere presio turistikoa ebaluatzeko sistemare baztertu egin dute legebiltzarrean Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek, esan zen 3 hilabeteko epean ezin daitekela halako zerbait sortu eta ezin daitekela ere ez turismoa deabretzen duen diskurtso bat sustatu. Uste duzu, halako hori gerta daitekela? Hombre, zer dan jasan dezakegun turismo maila hori zaila da neurtzen, baina, bueno, nik uste dut saiakera zilegi dela eta bide egokia izan daitekela. Noski, neurtu gabe eta gai honi buruz eztabaidatu gabe, ez da konponbiderik egongo. Eta batzuk badirudi nahi dutela bakarrik sinesmenen gainean aritu gai honetan, ez? Eta turismoa ona da, lana ekartzen du eta aberastasuna ekartzen du. Hoiek sinistu egin behar ditugu eta neurtu nahi baditugu edo zalantzan jartzen baditugu, gu gara gaiztoak. Eta pixkat urtetan gaude dinamika honetan harrapatuta eta iruditzen zait ez dela oso produktiboa eta ez dula ezer konpontzen gainera. Bestalde, pasaden asteko albistea da ere bai, luxuzko hotela izango dela, Mariaren Bihotza Eliza eta ikastetxea. Honekin, nolako ondorioak espero dituzue? Bueno, beste bat gehiago. Azkenean, azken 10-11 urtetan, 50 hotel baino gehiago ireki dituzte Donostian, bereziki 5 izarrekoak eta luxuzko turismoa zuzenduta dago, eta horrek ekartzen du, parrandako turismoak, baino kalte handiagoa ekartzen du gure hirira. Sekulako arrakala sortzen da, bisitaria eta bertako biztanlearen artean, eta orduan hiria bihurtzen da, bizi ezina. Bai prezioengatik, etxe bizitzaren arazoengatik, eta azkenean, langilea eta herritar arrunta kanporatua izaten da eliteko hiri horretatik. Jakin dugu, baita ere, ea zer espero den, uda honetarako, jada gutxinaka, geroz eta turista gehiago izango dira, Donostian? Bai, ez dago inungo seinalerik pentsatzeko ezer gelditu edo txikitu egingo denik. Espero deguna da eztabaida handia egotea gai honen inguruan. Gu hortan ari gera lanean, nahi ditugu gai batzuk azpimarratu. Etxebizitza larrialdia jasanezina da, mundialaren auzia hor dago, hotelak irekitzen jarraitzen dute, orduan ustez badagola zer hitz egina, zer burrukatua, eta ez dadila erresa izan gure hiriarekin bukatzen jarraitze honetan, ez? Asier Basurto, mila eskarko izonetan gurera gerturatzeatik. Mila eskartzuei.